dago irten biderik, eta orain mundua zure kontra diardu. Industrigunetan hasi omen zinen, zure mundu argia ilunarazten, zure arimarekin ordaintzen, zure espetxearen amarauna, zure espetxearen amarauna. Bueno, gabon danoi, eta, bueno, gabon izuo, entzun dituen bi kantu hauen partaietako bat, zemuz? Kaixo, gabon! Momentu baten beste kantu sartu zite eta jazta. Lehenengo eta behin, bueno, igual lehenengo ire aurkezpena eta inberko denikek, baina zitale galdetu dik aber hau zer dan, Euskal Retro Wave. Eta, bueno, hor, igual ik jakingo erantzuten. Ez dut ulertzen ez esan duna. Ez, bueno, ez retro, bueno, etzekeat. Etzekeat esan. Bai, sintetizarek eta ditu analogiko, ez da gize, bai igual hortikan retro soinua izan lehike, baina guk ez gusten bat retro bezala. Baina, bueno, iritzia guretzako oso importanteak, orduan behako izatea lin bau, guk bai ez zango jau. Oño beto, ez da, lomizia, ez que pixkat ire hotxa altu zoan, baina jazta, oño beto, ez? Ados, bueno, etzakeat, eure burue pixketa aurkeztu zak, eo zeina izen, eo ze nundi gatorro. Bueno, ni izu nauzue, izu zarra lagunantzat, eta zara ustara naiz izatez, baina 2008tik uretxozun barran edo ingurun, bizi izan naiz, barnek alden. Eta, bueno, musika nahitzen naiz, bai gitarra jotzen da bai kantuan, bain momentun 3 taldetan nabil, txosten eta hegazkinen bereziki martxan, eta izuotak ez mane hor daukeu, bikote akustikoa, baina, bueno, azken aldin pixka gauta daukeu, txosten nahitze galako biok, eta gero hegazkinen bain martxa beten daukeu, eta, hoxe. Eta baita, esatari lanetan nahitzen ez baita Tasio izenakin, Tasio Sudupe izenakin. Ba, Twitchen eba ibiltzea izaz? Bai, bideojokun jokatzen da esatari bezala. Eta baita kakaitu irrati nahitzen naiz, eta, bueno, hainbat irratsaioetan parte hartu izan dut, eta, bueno, berezik musika eta hizketa. Vale, hemen zitalko esaten nahi dek, etzaikela oso ondo entzuten igual altu egi, torre momentu baten konfigurazion de audioa zoomen, eta igual geitxillok pixkat mikrofonoan nivela. Vale, hori nuntzeok, mikrofonon ondoan ez, bai? Bai, konfigurazion, da mikrofonon, volumen, pixka geitxixok, otzekia eta berro beto. Distortzioa gustatzen zigu, baina mikro maldima igual ez. Ostia, zer ontzeo? Oaino gotzen nahi nauk? Ostia, baina asko zobeto, Bai? Bai, utzi hola. Bera jetxita zehoan etzeka zertau zaion. Oino igual fondoko zarata ziok pixkat, suprimir ruido de fondo jarrillo alta. Vale. Vale, guain zemuz? Oin, perfecto, ya está. Soluzionauta. Gabon, moskitriku! Hemen txatin, aiziztek. Oino beto, espero. Orduan pixke dixoen oso bat emendik. Bueno, baina hori esategoan bezala oin 3 taldetan abil, txosten, txost entzun diaun leheneo kantu izendek. Nahiko rollo, tegat nola definiu, baina gustauzitek, rollo, oso... Tegat ibu leuko beto definiuko, baina nahiko kurioso. Ez, hasi ez da bukauzak, esantzak hitzen bat. Ja, arrazo. Ba, rocka, en plan, rock, pop, nahiko alaxe, batea. Eta gero baino beste alde batetik, hegazkinen erabat beste rollo bat etxezue, ez? Askoz
ambientalo, askoz, atmosferak bilatuz, ez? Bai, hegazkindek pixkat etzekiat, sakonagoa, hola, pixka seriogoa bezala, txosta laixegoa, zorogoa, hola. Bai. Ba, hori, lehen komentatu den bezala, eta ja pixkat gitarrizketak ikusi duen jendik dakin bezala, lau ataletan banauko jau gaurko gitarrizketa hau, beti bezala, eta, ba, hori, nundi nahi degasi, edo, pixkat igual hasi gaitu nire taldeetatik izketan, komposatzeko eta nola etxegen asuntua. Bai, noski, ni etorri nahi gire etxea, hemen ikagintzak. Vale. Nik esan dago. Bueno, baina, euke, zeo zer nahi baldimak esan, adibidez, irakaz... Bota. Komposaketa tema interesantea, bai. Bai, da, batien nik uste oso interesantia dela, hemen asti etorri ikusten nahi nago, hori, azkenin pertsona bakoitzek konposatzeko era ezberdine aukela, ez? Eta, ba, askotan kantu bat montatzeko era ezberdine. Adibidez, irekasun nundi gazteaiz? Letratatik gazteaiz, melodi batetik gazteaiz, harmoni batetik gazteaiz? Danetik izan diat neoneke. Ba, bai batzutan letra bat idatzi eta ja horrekin kantua hortik abiatu. Baita kontrako ere, ba, bueno, edo baita tarteko zezere, bai, adibidez hegazkinekin aitza gaituk, bi gaituk, Alain Karazo Iturriaga, Bergara Erra eta biok, eta juta ditu lokalea eta dana lokalen iteio. Eta ez ditu sintetizadorekin soinu kateatzen aztek Alain, eta murgiltza ditu gorra ambiente baten, eta hor bertan bai hautsan melodiak, bai letrak kateatzen dituk, eta kantu aldi joan nenen, ba, letrak idaztea eta melodiak idaztea dana batea bezala juteko, dana nahaztuta. Vale. Gero aldiz, beste kasu batzutan, ba hori, izan diatena, ba, letra idatzi osoik, eta horrekin kantu baten, edo bueno, baitare, musikakin hasi, gitarrakin hasi zeo zeiten, eta horri hautsan melodia bat jarri, eta melodia horren araberako letra bat pentsau. Bai, danetikin izan diat. Vale. Orduan, ire aldetik hori ez dauek beti era bat, esan nahiat, azkenin harrapatzea uneran sortze kantua, batzuten era batea bestetan bestea. Bai, eta adibidez Alainekin dek biok elkarrekin ite hau dana. Eta dek oso konpartituek. Hori kuriosu dek, nik uste. Zer? Hori, lokalin komposatzien nik uste gaur egun ez dula jende asko gehien, nik usteat, azkenin, evidentemente, taldekikin juntatzea izen iniuel, danagin itzein berde getien nahi izena ez, baina askotan igual etxetik ematitxe hau gauz egia, eta zuen kasun ez, bertan etxe zue dana? Bai, nahiko zelebra, nik ez diatu baina arteolakoik hain lokaleko zebat. Baina Alainekin nola juta ditu lokala, baina jata orduk pasatzizkio, igual juta ditu larun badago izen, eta atxalde arte horreta ditu, kiston ordu pila lokalen, da hor bukle eterno batzutan sartuta, eta asko energia asko jartzizeu. Gero adibidez txostekin oso desberdin bat txostekin batek ere batek zeoze, eta bertan jantzite hau, eta baita konpartitua oso, baina bai abia puntuan horbaitek etxetik gara dago izateko, bueno, bertan ateatzean gauzatxoke bai, baina. Eta gero aldiz, izuotak ez manena, bikote akustikoa auketena, hori pixkan nire kantautore proiektua lehendik bakarrik aitzen inun, gero kezmanekin bikote, eta hor bain nik itezea gauzak, nik iteat etxean kantua, eta gero kezmanekin paingarri batzuk, eta... Arreglo batzuk, eta aurrea, ez? Hegazkinen kantau bakarrik etxe, hegazkinen esan jau ez da hola gitarraik, hau gitarrizketa baek, baino bestetan bai gitarra jotzekela, ez? Alainek jotzen gitarra hegazkinen. Alainek jotzen gaina gitarra hegazkinen. Bai, sintetizadorek eta gitarra ere bai hola detailetxo batzukela, solo batzuk momentu batzutan hola. Bale. Jotzen gitarra eta hasieran pentsatzen nuan ni izango nitzela gitarra joko zona. Bai. Hola, suertatu ben azkenen Alaina zuen hola solo batzuk egiten da behagatuek. Gitarran boterekin behagatuek. Egiz esan, hegazkin ego atxudia un begietan kantu honen dauken arregli hori nahiko guapoziok, nahiko ondo gehatzek usteat kantukin, dauken arregli, arreglo hori, guapoziok. Bai. Da, hemen galdetzik, Axuri Beltzak, izuo sasiaren
Habanera mitikoan konposaketa nola izan zen, ez nik ze esan nahi du, baina igiuel jakingo. Bueno, ez duan habanera bat, Juan da Vicenta Onlabe, doinuko bertso sorta bat. Eta hori historia bat izan nuen, Zarauzko gaztetxen ibiltzen itzanen, oin dela txakea 10 bat urte, edo eukigendon movida bat, ertzainak gehiatu gintuela furgoneta baten gindua zenen, eta intzuen olako segada bat, eta, bueno, azkenen multa jarri ziguen butano bonbona bat geneukelako kotxen, ez da gize, baina intzuen olak izton, registroa, eta alkoholemia, eta dana, eta zea. Jode. Eta multa hori patzeko kontzertu bat antolago genduan, eta kontzertu hortako, nik kantatzen nian baita kantautore bezala, bakarlari bezala, eta beste kantautore batzuk gai, eta prestatu nian bertso sorta bat kontatzeko histori hori, zeatik antolatzen genduan kontzertu hori, zer tauzan ertzainak daula. Vale. Eta egun hortako ginen propio, baina oso grazioso gatu ban, eta gero zabaldu ginen nola, grabazioa eta zabaldu ban, da gero baita bertso zela elkartek atatze dizken nola liburuska batzuk bertsokin da horratea ban, eta orduan nahiko zabaldu ban. Latza. Eta konposatzeako orduan belarriz moitzea iz, pixket teori musikala eta lehen itzen dira pixket, eta azkenin konservatoiun ikasten naia iz, ez? Gitarra klasikua. Orduan, imaginatzeiat teori musikal pixket eta kontrolauko kela, ez? Eta erabiltzek hori, konposatzeako orduan, ala gehiago juteiz belarriz. Bueno, karo, ni konservatorion hasi nauko hain, hain zeuzkat 33 urte, eta musika jotzen hasi ninen 16 urtekin nola. Eta konservatorion hasi nau, 30 urten buelta nola. Orduan, aurreko urte danetan baita sortzen nahitu nauk eta hola, eta bueno, bai dana belarriz, dana pixkatola. Eta guain ja bai oineko ikasten ja teoria, eta harmonia, eta zea, eta guain, bueno, ez asko aldatu sortzeko modua hola, baina bai jakitek pixkat zertan nahi zen, emateziak oinarri bat bezala, eta pixkat beste gauzatzuk pentsatzeko aukera, o pixkat ulertzeko zertan nahi zen, da. Orduan, bueno, hain teori hori pixkat integratzen ere jardunen, ez zekiat oso ondo nik ezen modutan, batzutan horretortzitu gauzak, bueno, egazkenekin adibidez, bai, garbi izatek, ze alaina ez dekor sintetizadorekin, eta beak etzukik ikasketa musikalik eta teoria talako gauzak. Orduan batzutan, bai behar izatea etela hor, hartu pianoa, eta, bueno, hau jotzen nahi geha, sintetizadorea akordea biten nahi, da ez da gize. Eta, bueno, gero gitarrakin, nahiko zen hauke, nahiko nola hola zin hauken intuizioz da pixkat soinu bilatzen da entzuten da zea, joera hori zeukeat pixkat. Baina gero, bai momentu batzutan, eukitzeat, ostia, hemen zerta egin nahi, teorizatzeko beharra zela. Azkenin nik uste teorixek emateikela, ez? Nuna bilen hori. Zanaiat, ikun leike, etzaiat ze metafora jarri, baino, ikun leike koazulo batetik aziratik bukaera argi gabe, ez? Baina argixen jute maiz hobeto, etzaiat nola esan. Baina, evidentemente horrek ez izan nahi, teorixek jakin berra da honik. Azkenin nik uste musika asko aitzek baldimak, musiki orokorren aitze baldimak, gero jotzeako orduan, erten etxela gauzek, ez? Bai, gero bakoitzan izarekin zeguzie dauke baita, ez? Bazeok musikarik oso organizatu gideala mentalki bezala, oso garbi ukitzela momentuak utzen zeiten nahi dian, da, orduan jozazu ez da ize, egin abia puntua oso teknikoa, edo oso mentala, edo oso zeadek, ez? Beste batzuk berriz, oso intuizioz funtzionatzea, eta nik usteet komeni zaiola musikari guztiri batetik eta bestetik hartzea, ez? Baina, gero bakoitzak topatzik bere bidea, musika bizitza bezala oso zabalaek eta bakoitza bere bidea topatzik, ez? Batzuk konposatzen, bestek konposatu den pieza jotzen, danetiziok eta... Baina, nahi sortzailea bezala oso ondo etortzen izaiak teoria musikala ikastea, egia esan kiston saltoak, musikari bezala netzako kiston aurrera pausua. Oin, harmoni funtzioak eta erabiltzetuk, bakin harmoni funtzionala zer dan? Bai. Tonika subdominante, dominante, basikamente. Bai. Ez ziat gehi pentsatzen hortzen normalen, hain naizela, baina bai batzutan konbenizai guztia, hostia, buiten hain nauk, ez da gize,
gero kontuatzen hau baita teoria musikala ikasi aurretik itenean ere, askotan nahiko basikoa zen, beti gola itenean nauketa. Ez baita horretik nahi izanean ikasi baita aurrea pausok emateko, ikusten edako ja urtea batzuk, 10 bat urte eta gero gitarra jotzen da kantuk egiten, ez niala bideik topatzen bezala, hainitzela gauza igualetan beti, eta bueno, hortako. Vale, ulertzeiat. Ben, Asuri Biltza esateik, kontserbatorion musikenen? Ez, Francisco Escudero, EASO plazan, Donostin. Eski, da gero galdetzeik, musikenen bada, musikenen ingurun nundan tortilla pintxoi gonena. Baina igual... hori zen manejatzen. Igual, ire konservatorio inguruko iPowerko xok. Hori dek. EASO plaza manejatzeak. Antigo eta ezen beste. Komplikau eintzak, hori, gitarristia izen da, esango jagu betidanik, komila hartin, komplikau eitxesak, geho sintetizadorikin daukegan taldien, batzaiak nola esan, hori, diferentzio hori notatze, geho euk komodidade aldetik, geho terren hortan ondo sentitzeaiz? Bai, gero, karo, terren hortan sartu nauk, nien hau gaimezten murgildu sintetizadoretan, ez dizkat eskuak asko sartu sintetizadoretan, bakik. Hori dena alainan historia. Orduan, karo, ni elektronika mundun sartu nauk bere magalen. Piston habilidade dauken tipu baten magalen. Orduan, bai, erraza izan dek. Gero, karo, kostau zeguk, elkar hartzea pixkate, sortzeko eran, eta elkar ezautu bakoitzak nola sortzeun, eta pixkat gure bidea topatzea hor, kostau zeguk. Baina, bueno, gero alde hortatik erraza izan dugu. Gero komplikatu dek, alainek piston tresneri komplikatu manejatzeik, sintetizadore modularrak, analogiko diala eta kablekin, Ikusinean, bigarren kafean eintzen uten kontzertutxo hartan, ikusinean ez daukezuela bromatako asuntu ez, hostia. Bai, komplikatu dira, beak, iteizkik, kriston gauza pila lotu, eta nik ulertzen zituten egundak gauza iteizkik. Orduan, batzutan tipua sartzeko birrarra eta nik etzek azerten nahi dan. Orduan, batzutan ez tekarreza. Baina, bueno, gero, ondo melatzaituk. Ondo melatzaituk personalki eta musikalkire bai, eta orduan horrek araztasun amateik. Gero niretzako erronkadek, ze haino bakarrik kantatzen, oin arte beti egiten gitarrakin, eta kantuan, eta orduan, babes horrekin, modu hortan ikasiat jende aurre ateatzen, da kantun da, hola. Baina hau bakarrik mikro eskun hartu, eta orduan, hori berriak netzako, eta bueno, kontzertutan nola moitu, eta zea, eta pixkan nire bidea topatzen nahi nokortan baita. Alde hortatik bai ulertzei atela eman lehikiken bentaja hori gitarriek ez, baina, ostia, pentsatzen azte baldin maiz, gitarri jota kantatzi ez zaileek, oso zaile irutzizitek gauza hoxe bateatxi, ordu nivel alde hortatik kantatzeo pixket erosugo sentitzea izbatea, gauze baten bakarri zentra berdekelako. Bai, karo, nik beti gitarra jotzen da kantu ohituta, kantatzeko moduan ez zindiat hainbeste konzentrau, eta aldiz egazkinen neok horta, baina erabat konzentrauta kantatzeko eran orduan, hobeto kantatzean nik uste. Bueno, finago bezala, detaile txikik dituk, batzutan ez tianak asko entzen baina hortxe, asko zentraten okortan da, bueno, azkenean gauza baten egizenen baita gehiago zentratzea izori ondo iten, eta ez bakarrik kontzertutan baita ensaion, diskon, grabazion, eta, bueno, alde hortatik netzako politiak. Esateik horazio mutuek, uste jatela okerrezpanatxioak egazkineko ire taldeki dikela, ez? Bai. Arrapaudeak erki. Esateik, soinu parafonikoekin sufritu goala, ze hostia egori? Behar, espiodak ordu txatetik, gauzarra dek, sintetizaren mundua horretik handek baita zailak, ze asuntoak, adibidez, harmonia eta zailtzin diabla. Nik intzeikeat, askotan iteat, alain iten egin dena sintetizadorekin hartu, eta gitarrakin edo pianokin jo, nota horiek, baina
oso diferente sonatzeko, osea, dek, claro, Bai. beste timbre bat, beste harmoniko batzuk, ez da gize, Bai. orduan gizten dira, eta zeban soinu bat, beak itezuna, bi oszilazioekin etzekio ze distantzita, guan gauza oso raro bat, oso arraroa, eta ez nian lortzen kokatzen bezala, hostia, hau zer da, eta bai, horrekin izan dizkego lako gauzat. Ados. Esateik komentaristak kantatzia, jotzina, truku harrapatzi dela eta asko ensaiatzia. Bai, baino, ostia, errezodek gauze batetxia, ez? Hori, nik usteat, bai, a ber, ostia, azkenin ensaiatze baldimak eta egurre bate baldimak xo, bai, lortuko, baino, da, orduan, basio galdera bat, normalin da nahi etxezo atena, eta hiri, claro, kasu honetan esan dek, alainekin bai moitzatela bisok batea, edo bintzet batea konposatze ustela eta hori, eta esan dek txosten, hori, azkenin etxetik gauzek eta ematen da ibiltzen zatela. Nire galderi izen horiek, hori, ire grupuk demokrazioak juk, ala basiok diktadore bat. Adibidez, hegazkinen. Ara, azkenin, nik usteat taldetako bi dinamika hosek daudela, ez? Orokorrin, talde demokratiko baek, edo diktadore basiok. Bai, nire taldek ultrademokratiko dituk. Vale. Baina jata era bat. Orduan, hegazkinen kasuan, bi bakarri gaituk. Orduan... Claro, demokrazizak ere. Bai, demokraziak karkotxarten, batzutan, adibidez, hegazkinen talden izenakin, nik hasieratik proposan duen hegazkin, eta lan jetzen gustatzen. Baina, etzekian ze proposago alternatiba bezala. Eta orduan, hegazkin ez da ditzen, eta ginean, epe luzeko lan bortitza, hegazkin pixkanak azartzen subliminal egia hegazkin, baina, Nikola dituko jo, ez da ditzen, eta horitu ginean, azkenean, demokrazia perverso bat ezela. Esan berrean, WhatsAppeko taldin hegazkin jarri bala, baina, klaro, bi bakarri zeat ez dago este WhatsAppeko taldeik ez. Ez, bat zuzkeo Telegramen, zuzkeo, 3 talde hola zuzkeo. Bai. Beste hegazkin bideoklipak, hegazkin ez dakize, bai. Telegrama ipau dekela, hombre, nik egizan etxaigan oso ondo nola funtzionatzen Telegrameko asuntuek. Ikuste dute, normalin beti jarri dela Instagrama edo zehose, eta izubon kasuan, esan ditakarri Telegrameko kanal bat daukela, eta gero, mukuru.eus batia ipau diek lehen, hemen jarriko jau pixket txatin, konta egu pixket zerdekan, igual hau geroko atalin hobeto geuko, baina, bueno, ja, esan ego jau takitxo. Bai, mukuruek kolektibo bat, 11 musika talde daukuna. Aha. Eta, 12 diotzek ezen maken. Eta, bueno, azken finean nola, taldek elkarrekin aitzeko lekutxo bat ezela, webgune bat hor daukuna, eta gero tartek eitizkeo mukuru festak, oain urrengoa zeukeo azorak 13 Bergako kartzela zarrian. Aha. Eta hori, tartek eitizkeo olako kontzertu kolektibok, eta, bueno, basikamente hoxe, gero itezkeo bilerak elkarrekin hausnartu, musika mundun zein nahi deun nola, zegize, eta olako kolektibo txobatek. Egiz izan, berez gero naukean asmu hitzetxeko pixket euskal musikin egoeriati, baina nahiko iniziatiba kuriosu irutze zitek, ez? Danak zonalde berdine guzeate? Ez, Euskal Herri osotik gerek, bereziki hemen zeudek talde batzuk Urretxu Zumarran eta Bergaran, Tantzuolan, radio hortan batzuk, gero zerek Renterin beste 2, eta gero Baxena Farron Garazi Bailarran beste 2, eta Lapurdin bat, nahiko banatuta. Oin Bizkaitarra ointzeko berria birkit. Orduan, kontziertu emateko da nahiko ona izango gori, ez? Nahiat, moitzeko aukera hori mango juzela igual leku ezberdinetako taldikin harremanetan egotiek, ez? Bai, beti launtzeik. Xoseitea jau. Vale. Nik uste kompozizio aldetik, bestela hemen igual gero hobeto sakonduko jau pixket, baina hori kompozizio aldetik, nire aldetik etxagoa ez da beste galdera asko. Euk zehose geixo gehitu nahi baldi maixo esan degen nahi, o zehose esan gabe geldigu baldi maiz, hau de gire momentua. Bueno, oinakinok erabiltzen partitura girazten ordena horren. Tablatura bezala, o partitura?
zer bezala zendak? Tablaturak, gitarrako partiturak bezala. Partiturak, bai, museskore programakin. Aha. Eta, bueno, gauza batzuk horrekin egiten nahi nauk. Probatzen nahi nauk, azkenen gauza pixka gehiago zehazteko eukitzea hor papel gainen da eta zea, eta baita entzuteko eukitzeikola, eta batzutan igual, erabili izan dut asko bigarren ahotsak idazteko tabla. Bestela hitz egin duen beti igual grabau, da gainetik kantau, da gauna lagatzea zeiz, eta dek pixka da azkartzen gauza bat. Bai, bale. Eta, bueno, hori herramienta politia da, baina txostekin indiat kantu bat 3 ahotxeta, eta ahots guztik horri datzi, eta gero besti pasau, eta, bueno, horreko ematezizka garrastasunak. Bai, jode, azkenin partitura bat aiaiz interaktua uleikekena momentun hori la hostia, gaur egun ordena horakin da egis esan, igual, ja, oitutera txaudek, edo zerretea, adibidez hauetea, ez? Bi tipo, oitze bere etxetik izketan, baino musikiei kriston... Nik usteat ordena horan aurrera penasuntone kriston bultzadi mandixola, ez? Adibidez, baulako gauzetako, ez? Bai. Da... Ostia, orduan solfegoekin ego horraziaiz, ez? Bai, gustatzaiak, bueno, sartu ninen konservatoria oso berde hola, zarera frogak nola bala pasauta, eta lehenengo 2 urtetan nola pixka sofritu nean, irakurketakin nola, eta gero ja behin martxa hartuta, bai, guztua hain nago, Hemen kanal hontan eta gitarrizketatan behin baino eso aipaudion bezala solfego putada baek. Plan, oso ona, kontrolatzea aldima oso onaek, baino kontrolatzean arte, hostia, Bai, nik hartu nian ja, karo, ni ez ninen jun umetan da musika eskola eta hola inoiz, karo, ez nialako naiz, ez niretzako momentua, eta ez nire inoiz ikasteko gogoa, bai, 30 urtein arte. Ni ja, hasi nauk solfeo ikasten, ia 30 urtekin, ja, kriston konbentzimendukin bezala gogokin daula, orduan nik guztu hartu diat, baina, bai, horrek. John Liz pasaude, eta esateik tazio handia agurtzea pasau dela, eta jun biharra daukela. Venga, John Liz, mertzi pasatzeatik, eta jango atxuk. Egarra, John Liz. Magira. Bueno, geho, beste atala, esango genikek, pixket teknikiatik itzetxeko dekela, baino, hemen egiz esan, claro, nik usteat gitarristin arabera dela, ez? Igual, badauke gola teknikan bat, esatekena, hostia, hau asko etxeiat, teknikoki nola definiuko guke ire burue, ez da gerrezak aldera planteatzie, baina usteat entenditzekela, ez? En plan, ze teknika ibiltze juk? Bueno, gauza zehatzikola bat esateko adibidez, gauza diferente jotzizkar, claro, baina gauza bat adibidez askotan indiatena, MKT talden jotzenean, hola, hardcore, post-hardcore holako talde batuan, hola, dut, Lizabo, onda hortan, eta nik orduan jotzenean gitarra, okurritutakoa, eta ateatzen gauzak eta hola, eta asko jotzenean hola, itenean asko gauzak, gero azertu jaten gauza batuan, eta itenean holako gauzak asko, ez? Eta gero kontura ginen, hostia, hain aukiten, gero, ja urtek berandu jaken diatzen aukien iten, nik entzuten da, ondo zeok, eta, banekean oktaba bat zala, eta azkenean hain aukiten tercera bat, irudun bat, maiorra edo menorra, bi behatzauekin, ez? Eta gero, iteatenek, iruduna doblau. Zegat ikustean. Bai, gutxi gora ikusteek, bai. Pena badek ez tala ondo haitzen, gitarrie lehen eukideun arazo horregatik, baina, bueno, bai, ikusidek. Horrek asko gogoraraztezik berri txarraken zertarago amestun intrua, rollo hori zaue pixket, arrastre hoxekin da, arpegi hori, itzek badakin ze kantu zate jaten. Ez da asko manejatzen berri txarrak. Igualdik. Eta horrein, atraia beste gauza bat, hori nire ez zaten aztertu, baina dek, hori inberren, behatzau, beste soka dut geizteat, zainokola, eta bentsa ginea kantu bat horrekin horreko nola, zer deka, hori nire etzek eta osondotek, usteat, notak erramena, ena izela tonika egiten nahi. Akorde hortako tonika egiten ez nahi zelai, beste zeba dela, hori nahiko xele horreak. Inbertsioa, egaz? Bai.
gauzek grazioso bat esan dugu oso, eta hori, neuk galdetzeiat, euskeraz ikiste, konservatoxun? Bueno, irakasleen arabera, baina orokorren dana gaztelerazek, irakasleatzuk zaiatzituko euskera ziten, euskera zondo dakien irakasleek, baina haino dituta zerek musiken uzerdera zitea, ez dakiela nola egin euskera, erdera pasatzeituk, eta hori asko zeok musika. Iruduna esan deganin flipaen dea, en plan, honen nundi gata hori, en plan, batuak hori obesteik, eukaz maudek, ni beti tercera, nik erderaz esatetxeat. Ez dela euskeraz esan nahi, hori euskeraz ez diatelako inoize inun ikusi, hori? Plan... Konservatoian hainbestean joilatu baituk, hori, biduna, iruduna, lauduna, bosduna... Olaek, bale. Baina, bueno, gutxi, oso gutxi. Ez, bueno, baina ondozio jakitxi, mendik aurrea hori biltzen hasi berko, pixket raru itxezite, baina... Pixka rarito, Irudun batea ikun nahi ez. Baina, bueno, vale. Batzuk esate gure, irugarrena. Irugarrenak nahi... Tercera, nahi irugarren geixo zonatzezik, bai neire, baina... Bai, etzekean nigola, bituna, biruduna, bosduna, sortziduna. Nik uste ofizialki hola gala, bueno, hori zuposa guiat, ikusita irakasle eginak hori hola esateguenak. Baina etzekeat. Vale. Eta, ge hori, gitarra ritmikuo aiz, eo geixo aiz solista rollu geixo titekeik, eo nundi moitze aiz? Ritmikoa gehiago, bai. Nola jotzen da kantatzen nahitu nahi zen da, eta joera hori izan dek. Gero solo batzuk jotzizkea tarten, baina asko ez. Eta solo hoxetan ze teknika ebiltze ju, ze eskala ebiltze ju, horra nahi nean aiau, hau de bitxket atal honen mamixe. Hori, komentarista esateik, por cierto, behasek irugarrena esate zebela, eta Horazio Mutuak gitarra midi jolea esateik. Komentarista zeindek? Komentarista aspetiko gazte bat, hemen kanalin desente ibiltzean tipo bat. Apa komentarista. Apa komentarista, aurreko baten ire emanaldin baten ikusinean da zain, hostia, etzekera zautzeaten, eta Horazioak esatek gitarra mili, zeukeat, ez zeukeat hemen erakusteko lokalen zeukeat, baina zeukeat gitarra batik pastilla midioa jarrita, eta horrekin bala, sintetizadore soinu, patmezenin soinua, bakik. Izenak zonatze zi, baina ezin diat esan ezautzea denik. Tipok, asko erabili izan dik, soinu bat gitarrakin, midi gitarrakin, trompetan imitazio bat bezala sintetizadore batena, eta hori oso gauza zeleberrea. Baina hori, etzekia, distorsiokin, delaiakin, dazea, eta dek soinu bat nahiko zehatza, eta nik pastilla jarren nion eta dauketen pedalera batekin, antzeko soinu bat topa unian hola, nire ustez dek kristona, baina nire ustez bakarrik, inoritze gustatzen. Eta zegoenok erazkinen sartzen, zegoenak txosten sartzen da, denak esateziatek, hori nipa dios. Ez da bi konpazetan en plan, piri, bat, bolago bat ez. Ez. Eta Horazio Mutuak horretik esateziak, beti hain horrekin, baina hori zentziot sartu inun. Soinu horrek nokuelan, esateik. Hemendik eskaera bat nik soinu hori entzuna, en plan, lahaxe uste mutilei pare bat konpazetan zeo zeetan. Jake gitarra gaipau ditugen, zenbat gitarra euskek, hau galdera utan nahi ikezoat, zenbat gitarra euskek eta zenbat diru ez daude gitarratan, akordatzea baldin maiz. Oso gutxi gaztau dut egia esan. Zeukat hau, gitarra klasiko bat, zeukat ez da zen markadan, leyenda, made in Spain, modelo especial. Duk usteat, ni año bastante zarra, bai. Usteat, 70 markadako dala, hola, nire eman hauan, bere garaien, jotzezean gaztetan dala, baina gero ja nik izan joiz ikusi nire eman jotzen, gero ja utzezean hor, abandonauta, eta nik bere eskuatu nian. Eta, bueno, gero bai gaztau diat, honi jartzen pastilla zeukik hemen puenten azpin, eta jako batekin ateatzeko, eta hortan gaztau dizkean, 200 euro hola. Gero, karo, aksesorio baita zeukeat hau postura klasiko jotzeko katxarritoa, 50 euro.
Eta, bueno, 3 gitarra zuzkat. Zukat elektrika bat, dekela Squire Fenderren imitazio, Fenderren gama baja bat. Bai. Baina hori gaztaunean gitarra erosten 250 euro lako bat. Baina gero tuneatzen jundau pila bat. Hola, tipo, lehen asko izategoan tuning gizon kotxe eskasa erosi hola, Renault Clio hola, eta gero danak gizon gauza sartzen. Espoz gehiago gaztaudek aleroietan kotxen baino, hori intziot. Eta gero jarrez ezkeria, bi pastilla onak eta bueno, gero midi pastilla baita, holako historik. Estrato baek o Telecaster baek? Telecaster. Me cago en la puta. Cago en Dios. Ne, etzite Telecasterra gustatzen. Estratu eta xente gustatzen zite, baina, bueno, barkatzeiat. Bai, bueno, ez nako oso fetichista gitarra zunton ni. Gero zeukat, eta bat, akustiko bat, Takamine, G-Series, baina hau alainenak. Takamine hauek desente honak ditugela usteia, bai? Bai, hau entzako zen mozioak, baina hau alainenak eta etzeke uzen balion ze oparitu intzien behai, beharreak oparitu zidan, eta hori utziziak behak etzea jotzen da. Ondo. Eta hola, bai, bakoitzatik bat, akustika inoiz ez da deuki bantxe hasi hau jotzen. Beti klasikoa jotzeko izan hau gehi honi, Eta konservatoria sartzen gizton zalantza eukinean, ze gitarra klasikoa, repertorio klasikoan aldetik handola, ez zitzaidan nahi beste interesatzen, baina instrumentua bai asko, eta aldiz elektrikoa, instrumentua bea askoz nahi haunean klasikoa jo, baina gero, elektrikoko gauzak igual gehiago, jazza, no seke, eta azkenen klasiko hartu nien. Ja. Lehen esan diek bi obra ikistetxukela zenbat hilabetin behin, konservatotxun? Trimestra dagoitzen bi obra, bai, instrumento principalakin. Ze obrakin aiz? Zer? Ze obrakin aia izan oin? Bainain nauk. Ostia, partituran bilan jo, nago konatzen. Emate honez ez zaude oso ikizit join diga. A ver, zeukat, Fernando Zorren Rondo, número 6. Ni puta idea. Oko ya pizka. Venga, maio, gabe Rondo entzutean. Oso gaizki egin hau, gaina. Ai, pena baek, este gai ondo haitzen, tio, pena baek. Gaitzen. Ez. Hola, oso klasiko robat, hola, dantza bat ezelaek. Eta gero hori beste pieza batekin modernoak, nahiko guapo zeok, dek Roland Diens, Saudade número 3, eta dek, hola, pixka gauza kontemporaneo bat, hola. Eta, bueno, ze niveletan sartu haiz? Ze niveletan hau? Oain, 5. kurso natziok, de konservatorio erdimailakoa. 5. kurso egiten egin urte dituk, eta hau bukatuta, edo bukatu gabe baita zerena frogak inezkeo, balkonikek junja gui mailako egitea musikenea, o iruña, edo sartu ezkeo. Baina etzok eta asmoik, nahiko ekidatu nekin. Ja, hori nivel nahiko zeaek, ostia. Nik uste konservatorio grado medio bat ja ondo jotzeken gauz. Ja hor musiko honaiz. Ja hortik gora ja espezializatzen nahi baldimake, alde nahi paudia hon bezala ez beti ziok bidie etxeko gitarran, baino, vale, ondo. Bazago bat hemen galdera bat, apartau tekniku pixket bukatzeko, tapin egin baldakik. Ez. Zaldakik. Alame bai. Vale, ta txau. Izugo getzekik. Ez horiek... Galaini ditugu ziur eta etorrikoak eta behar ginen. A ber, ni oso frikixen hau, eta galdera hau dugu, hori nahi tapine asko gustatzen zitegan teknika badekelako, eta orduan betire batzuten egin etxeak galderin, bakiko ez dakik, sin maz, ez haue... Ez dugu erabat seguro zer dan, baina guztia da ez. Baina, seguruak nik ez dakitela egiten. Vale.
Vale. Ba, oin pixkena handimak gusto pertsonaleta pasako batzuk. Galdera oso xeleurri ingotxea batzuk, batzuntzat galdera zaila izatetuk, bestentzat diuelez, baina dituk galdera txorrak en plan, zein de gire disko favoritua. Ekarri ingoiat. Vale? Ekarri ingoiat diskoa. Bai, erantzun ona. Ja, beste, aurkitu. Bat ezateatik, eske oso galdera zaila, baina Ulertzea zaila. Nahi baldimak esaiztek bi o hiru, Blan, ez baldin hauek bat argi, hiru esaten latzeat. bueno, bat ezagoiat eta listo, honen hori izatek. Vale. Bilau, taldeak Bilau, Bilau. eta diskon izanek Bilau baita usteaz. Euskaldunek? Bai, B-I-L-A-U. Tier listea sartu gotxeat. Eta dek talde bat Garazi Bailarakoa, Baxena Farrokoa, Aha. eta hori zeok Aia, komentarista. biolontxeloa, Aha. biolina, gitarra elektrikoa, eta gero laua hots, laua bereziki bi, baina kriston taldea ez zekola asko zabaldu, baina disko bat intzuen, baina kriston diskoa. Pascal Irigo jendek gitarra eta hotsa, Aha. Elorri Falsa, beste hotsa, gero Xabi Etxeberri, biolina, eta Jeremi Garatz de biolontxeloa. Ostia. Kriston taldea, Bilau. Vale, Bira uzazu, hor badoken azaltzea eta Bandcampen bai. apuntau behat, tier listea sartzeko, urrengo sasuetea denin tier listin sartuko behat. Talde berrixeek, o ja urte bat zamazkitek? Bai, urte batzu, bai, etzekat, diskoa izango dut 2016-2017, hola. Bueno. Bai, de hecho, oain momentu netzeko oso aktibo taldea, azken aldien ez du jota. Vale. Bueno, baina behintzet ez tegela oindala 20 urteko talde bat esan nahiat, pixket kontemporaneo godek, ez? Bai. Ba, ez diat inoiz aju, esan. Azkenin... Euskal Herri mailan musika berrixe lortziste erresa, o musika berrixe ezautzia, así que... Horratik izango gotzea, pa. Galdera kutre bat endi hau, urrena initxik. Ire kantu favoritua, eo hiru kantu? Galdera kutra grituko nenak, Doituzak, hortxe segiko jat, hor Baxena Farroko mundu hortan, Vale. kantu bat zeok kristona, dek Zure Irria tituloa, eta abeslari edek Elorri Lambert, bakarrik kantua etzulatea bere izenen, atea zen Paco izeneko tipo baten diskon, Paco dek izena artistikoak Paco. Diskon izena dakortzen, baina kantuek Zure Irria, Paco Zure Irria. Eta, karo, jarriko zu eta ez da Paco kantatzen da baizik, eta Elorri Lambert, dek tipa bat kantatzezuna Seitan talden, beste hor Baxena Farroko taldean mukuru neuntzian eta hola, eta kantu iguala gero Seitanen intzuen 6 ahotsetako moldaketa batekin dola, eta, bueno, 3 ahots doblekin, eta kristonaek, baina politxenek bea bakarrik daunen, gitarra eta kantuakin Elorri Lambert, pasote, Zure Irria. Vale, apunta guaiat horire entzunaldi bat emateko, en plan, ondo saltzek, musikie, ondo saltzek. Aprotxan guaiat, zaiat jende, bueno, behatzi pertsona zaude, baina, bueno, behatzi pertsona haue jakitxiko, iki jakitxineak, datorren hastin, Diabolo Kiwi ezautze aldek, Diabolo Kiwi taldia. Baxena barrun neiko jarrit jaola ikustea, da ziki imaginatzea ezautu gotxukela. Ba, datorren hastin Amaiu Reper izango jau gitarrizketan. Así que oso interesante ongok, nahi egixe esan azken aldixen Euskal Herri mailan erten duen talde interesantenetako irutze zitek. Daukeben rollu kistonaek. Eta, bueno, aprotxo diat espan pixkatik jego, datorren hastin, Amaiu retorriko gala, eta oso interesante ongola irutze zitek.
diabolokiek kristona, Kistona, bai, ni gatxunian, Amaiurri esan berri honen partez, vale? Arak. bizitza ontan dauketen arantzaik handinetako ala, azkena iparraldean egon itzanen, azkena Baxena Farroan egon itzanen, bere kontra pala partidu bat galdunean, Izindu bai. eta hori arantza hori hor dauketela, eta urrona berez juten izanen kriston pasarea emango deula. Vale, ara akordatzen hauen esateko. Gintuan, Paskaliri goien dani, eta ituan kontrariok Amaiur eta Allande, Diego Lokibikok, bajista eta gitarrista, Aha. eta zegoan, apustuen genduan. Eta apustu hauan, biai galtza balin bazuen, Diego Lokibik mugurun sartu berko zen gure kolektibon. Ez zuen nahi, gero ustean bat baten nahi zula, baina, bueno, azkenin ez. Hombre, berez positibo, esan nahi, ez hau ez dara zertan lotzen kolektibo baten egotik, txegiat. Ja, ez baina. Galdetu dozu horregatik. Eta, karo, baina ez zuen galdu, irabazin zuen gu galduen nuan, eta gu galtza balen mogen duen, inbergen nuan kontzertua jo, Paskaleketanik, Polin eta Julietekin, iparraldeko bikote, abeslari bikotea, Horrekin kontzertua jo, etzeken ze tipo netxen. Karo, nik genean ez dautzen tipua, behientzakoan tipo mitiko bat. Eta guzti datu ala, eskuindar bat, ez tegize, politiko bat, eskubikoa, hotzik atosun Zesatek. Bai, eta inberren duen, gure apustu galtzen prezioan, horren netxen jo horren duela Polin eta Julietekin kontzertua. Eta oan dira ez hau bete. Eta Paskalek esatu zizten, ez balima betetzen, kriston kagada indio, ze, hauen kontra apustu bat ezin dugu izirazi, ze irazitale behaiek ez du kumplituko, ze dugu ez du kumplitu. Ja. Bueno, kriston katxan dugu zarra. Baina, bere kontra galdu izana, oen dikan hortzeuke eta arantza hori. Vale. Komentau gozo bat, datorren hastin, zezate igen. Hori, diska gogokoenatik itxein diau, kanta gogokoenare galdetu diat, diska ez, talde gogokoena? Taldea. Hostia. Aiano Kaneko. Nola? Aiano Kaneko. Aianok. Aiano? Vale. Kaneko. Da, zer de hori? Talde bat, bueno, dek bakarlaria taldekin nolako zuze, esan dezagun. Baina, bueno, taldeare badek. Dek Japoneko abeslari bat. Neska bat, Aiano Kaneko, eta irutze zaiak, baina kristona. Osa, dek, esatea favoritoa, eta ez zera esaten hor nire bizitza gozea favoritoa, baina orain momentu honetan nire favoritoak Aiano Kaneko. Aiano irrigakin, eta Kaneko kakin. Eta, dek, baina entzuteat eta flipa hoiteat, zonan. Horire apuntado diat. Gaur musika berri asko ezautzen nahi nauk. Ondiz diat ezautu, baina eta zueke aukera hori dago usta. Ondo. Ender txaten zuz ezate aldiko, Zer? Ender txaten zuz ezate aldiko. 10 pertsona zauzke hau, baina jendi usteat de tranquiz daola, azkeni, hau nik usteat geixo dala askotan nivel fondu neukitzeko zehozez, eta interesatzezaken momentu idaztea etorri, baina momentu netzio movimentua hondik. Lehen zoze, aharra jotzen ibili asuri biltzata, baina... Geuzeiko jau, inungo zeipe. Asuri biltza zautzalde. Zer? Asuri biltza zautzalde. Asuri biltza zautzea Twitchetik, Twitcheko bere nike zautzea, bea pertsonalkitzea ez da bat ideik zein dan. Enik zuzmoa zeukeat zein dan, baina... Bai. Eski uste dantzolako dala. Nik ire zuzumuei laundu dozoat, eta nik usteat John Leezen laune dala. Da John Lee zantzuolako Okin aztean bat, otedan zuzmatzean nik. Oian itzaiat. Oian ikideek ez. Balda hue tonalidade favoritoik. Pum, en plan, directamente bota hoia galderia. Galdera raro nahi huen.
Ez dukat. Ez. Ez bat aukera. Vale. Ez, bazio jendie, adibidez aurreko astin Marina Landa onuan, eta Marina Landa esan zian, la menor, gustatzen zagola. Bai, Ala esan zian. Marina. Oida, osardia. Bai, adibidez beste batekin unitxaniare esatezian, bea mi menor, mi mayor, azkenin gitarrien afinazioke asko baldintza guleikeago, ez? Erabiltzeken, hori, zentrotonal, gexen erabiltzeken zentrotonal hori aukeratzea gordun. Venga, me la juego. Fa mayor. Fa mayor, Hostia! Hori, gitarrista asko gestibe esango, Bat ezateatik esan diat, hemen zauzka galdera batzuk jotzeko izango dituana, baina, bueno, nola ez diagun lortu zoritxarrez hau dixue bere honenin, bai, pasa, ongotxeat, baina, bueno, bauke kantun bat, eure kantue esategena, hostia, kantu hontan zailtasunez pasau egin nauk, liken bat sartu dekelako, edo ritmo berezin bat sartu dekelako, eo orokorrin ire taldetan jotzeken musikiekin nahiko komodoa. Zaiat, ulertze aldan galderia. Bai. Azteko beste esan deken gauzakin esplikau garrazeok ikusen zule ik indekela irudi faltsu bat nigandik. Bai. Ez dut horret. Bai. Bai. Karo, ipentsatzen tiponek estribuinak itizkik eta gainean musikoek egigoik soinu txartela eta hola biztorek, eta gero kontura naiz nitzala un kutron. Bueno, a ver, nik argiziokenaek mundu osuk ezin dula hau euki, ez? Nik bai pentsatzenean OBS eukiko goala. Ze OBS eukiko hauan desente gauza eki eukiko genian, baina, claro, enakean PlayStationetik zuzenin streameatzekela. Eta, por cierto, Gabon, River Rock, txatin kasoetxen aidala. River Rock, bai, horixoko gizasenia. Hori betan River Rock. Bai, horixoko, bai. Gaur zautzeaten en persona eta ez nekian? Twitterren Ibai. Ibai Llanos ez, bestia. Bai, Zega zenan. Hori joan tarrasko zautze gaitiat, nik zauztarra nauk, eta hori joan asko ibili jata. Baina barkauiak beste aldera bat indiak. Bai, gehu hasia jugizketan da. Bota. Zailtasun aldetik, hortzen ere pareko kantutan aitzen hau normalen, Bai, igual momentu etzan txosten hasieretan da hola, tunixi bateri joleek asko tiratzen zigula, eta gauza batzuk pixkat komplikatu gituan hasieran, baina, bueno, gero horren bitartez asko ikasteko baita, da gero erosogo sentitzea ez, da... Bai, normalen, bueno, txostekin bai, momentu batzutan, egote gintuan bai, gitarra jolea, osea, gitarra jolea ni nauk, bajoa jotzen duna horma, eta ni, birok pixka dolak, abesti batzutan, pixka forzauta hola, ostia, kontzertu met jata hortan zentratu da hon behar dela, baina, bueno, gero pixkanak soltura hartu eta ez dituk, oso gauza zailak ez dituk, bakarrekan, bueno, soltura falta deneukela, baina. Ze estilokin identifikaukoan ire talde bakoitze? Lan... etiketa bat esan berko bauan, eo... sin maz, haude, jakitxeati. Zer rollotan moitzea izan. Bueno, izuotak ez mandek bikote akustikoa, orduan hori pixkat kantautoren mundun moitza dituk. Bala. Eta, baina, bueno, de gauza bat, pixka gure izaera dukena, eta ez alaia ez tristea, tarteko zozedek, nahiko poetikoa, nahiko, bueno. Eta, kezmanek eta nikola bikote formatuak baita, eta gure izaerak bultzatzea ditu, pixkat, txoroaize pixkat eukitzea, eta hori transmitiak entutan baita, baina, zerrekola gauza sakonak zerreko baita, zerrek gauza pixka experimentalak bai, letra aldetik etola. Ados. Olako, nahiko gauza xoabea eta lasaia eta nahiko atxeginak. Eztek bate urbanoa, hori izan dugu jendek. Urbanoa zezentutan? Zer urbano. Eta Paskalek esateik, dala pluk. Gure musika oso pluk dela, eta pluk dek frantxesez,
baserritarrei despektiboki deitzeko da honitza. Eta hori ja erabiltzeko hola, kaxero bezala, edo? Vale. Eta pixkat hori daukela esatik, eta ez gaitu baserritarrak ez kezman da ez ni, baina, bueno, kezman gabilerraek, naizta ez baserritarra izan, Bueno. pixkat bai. Bai, ez? Gabiri nahiko baserri diruek. Bai, eta bazeukau, hori, gauza hori etzekaten du nola esplikau, baina hori ere bazeok zeolakoa. Gero, txost, dek, bueno, lehen kantu bat aitu ezue, dek nahiko alaia, bueno, zeok, bateria, bajoa, gitarra, elektrikoa, askotan garbi batekin, distorsioi gabe, eta hola, gero, bueno, hain distorsio peixa sartzen zenok pasarte batzutan da hola, baina, bueno, soinu hori pixkatola nahiko xoabea. Eta, bueno, batzutan popero xamarra, batzutan zoro xamarra, trompeta, gero kezmanek trompeta zeok, eta bueno, musika nahiko zoroa, nahiko alaia, nahiko zoroa, orokorren alaia, gero pasarte rarok eta gauza zorok sartze guztaz zaigu, koina, ahots asko, bi ahotsetan, lau ahotsetare bai kantu batzuk. Entzun diaunak guztiat iru zauzkeala, ez? Entzun diaunak. Bai, zaten baten iru, bai. Eta gero, egazkin... Egon nahi momentu baten, etxaiak aztixema hosiken, intentan baiak. Praime mantzidek. Praime beti celebra berazio tuta rentzon dugin. Kastrola, ezkerri asko. Hostia, nola antzeman degen joteken atxoala gaur isi egun, zehotze jodia baino bate berotzeke, baino, bueno, ezkerri asko Kastrola, eurrea. Hori estudio ya, bai. Hori estudio ya, motel. Bai, ja, berrize, eskertze giri, Kastrola, la hostia, mertzi, eurrea. Kastrola... Ai. Bai, barkaiek moztu bainaut, baino, eske momentu mezizian, ez? Bai, beharrezko gon, ezin besteko gon. Eskerrak, Kastrola. Hori, txost esan da hori, nahiko alaixie eta nahiko dinamiku bat egin zen egitzea. Bai. Eta hegazkin berriz? Hegazkin dek elektronika, elektropop, pop, trip hop, baita. Vale. Hori flipatzen pixkat, holako gauzakin. Eta ez, bueno, jendeak entzun dituen jendeak esan dizkigun gauzak dituk, Vale. Eta, bueno, dek elektronika, baina hotxakin, osea, kantu pixkat, ezketzean nola espekau. Bueno, hori, pixka kantu normalak bezala. Elektronikakin, baina pop musika. Vale. Esan dezagun. Vale. Eta badek nahiko sakona, nahiko melankolikoa, amodiozko kantuk, gauza serioa. Pixkat. Twin Peaks telesaila ikusi duen antzat, dek Twin Peakseko tabernan Roadhousen hotzeko moduko talde bat. Bai, hor ikusi hau, osea, mamun bat azaldu gala horratzin. Ja, reflejo ikusiak, Baukek, Euskal Herri mailan, hau esan die, imaginatzea talde iguela aukerauko gela, Euskal Herri mailan talde favoritona? Baina, aprobeten beste bat esateko baina. Bai, aprotxa izak. Maino jen hart. Hostia, danak iparan dago izatera, erramaten nahi nauk. Egoaldea aldarrikatu berra dago, porque egin urkezti dukazio ikiten. Bueno, ez, egitxe izan, iparraldigin egin degen, iparraldeko taldigin egin degen, hori. Hola, esan joa, ez aldusik gaizki izaten azte baldima, ez jamik hauen dio. Iparraldo talde asko aipau ditugela, da ondo hola, beti egoaldin moitzea juk, eta adiez, diaboloki bire nik usteat alde hortan de puta madre hola, ze nik usteat iparraldi berriz Euskal Herri mailan musika
Bari, musika mundu hortan behasin izena zabaltzen nahi dila, ez? Bai, hostia, kistonak dira lokigu, Kiston taldeak. Baina ez aiek, beha, egoaldeko talde bat ez aiek, a ber. Negoaldeko bat, a ber. A ber, pentsatzen berriat, Bai, lasai. Que egoalden talde iguazeok. Ez zautzen bat. Zera, guritzen noin. Batola, a ber. Lasai, nahaldimea beste galdera otakoia, dakio esango hiek. Bizko kortzuzka atoratzen, bitzen nijok, bale? Vale. 2 segundu, Bai, lasai. A ber, hemen, hau egin behar, a ber, hau gauza probar deat. Ja, eske baina hola ez dineat ikusi behar naiz bueltatzean. Hemendek. Ya está. Ez tea jarri diat. Mitiko Los Simpsoneko technical difficulties. Bera, piripipipi. Hemen trukeat, Ja taldea trukeat, Javier Muguruza. Bai. Ados. Oso jalean eok. Oso. Kiston eritzatak. Hori zein dek? Muguruzatarraek o zein dek hori? Muguruzatarretan zarrena. Vale. Jose Ripiamen jotzean. Eta zer rollo dek, o zer rollotan moitzeuan, geixen bat? Oso rolito beretzi ezukik. Ondik anai dek, ontsa disko dateik. Bai? Umentzako disko dateik, baina elduntzako da zuzkik, hauek. Zeukik rollo oso berezi bat, jazz musikara gertu batzean ahola. Vale. Ezan goien kantautore, jazz, olako zer baten, eta super show kantatzeikola goxo, ultra goxo, eta netzako dek kristona. Baina ez dekola ikaragarri popularra ezek. Adiaz nire pixuke ditzek bate gustatzen. Ados. Baukek pua marka bat, ze pua erabiltzek normalin, igual gitarrista klasiko izen da ez pua erabiltzen, o... Erabiltzeat, gitarra klasikokin nahin besterez, baina elektrikoare jotzeat eta akustikare bai, baina etzekiat ez da zenmarkatakoan erabiltzean. Vale. Sin más, baldi maukek... Mira, moiate hortzukeat. Hau egin datu, hori. Sin más, jakiteko, bakizuek gitarrizketa danetan olako datu jakitek gustatzen zagula. Erabiltzeizkeat gris batzuk, tipiko gris batzuk. Dunlop. Nola? Dunlop. Bai. Teniseko pelotak egite ditu, Bai, oso erratxei, mate unez. Koetzeko erruiak igual, baita? Nola? Koetzeko gurpilak bai igual. Batxe, gomazkuan edo zer. Ez, erabiltzeizkeat gris horiek, nahiko finak normalen, 73 milimetro hola oso gorra eta oso potola izatea gustatzen. Vale. Justo hemen topatu jat beste bat. Ez zegoen unik azalduan, ez zegoen erabiltzen olako, baina haudek elipse, roxa. Ez tia dezautzen? Baina ninok gauza egiten nenok oso fijatzen, Vale. Eta adibidez, soka aldetik, bauke markan bat, edo kalibre gogokonen bat? Bueno, ibili nauk 10 bat urte denda jonda merkenak eskatzen, eta oain pixkat arrotu ezela inauk, eta baina erabiltzeat gitarra klasikokin Hanna Bach. Vale. Nik zein erosten itxean? Zabarez erosten itxean nik. Notzekiat. Vale, ez hau txoan.
sin más. Ez que ez bat ezautzen, osea, pasaizketa urten merken hartzen da, ez da burun hartuta marka, eta guain, klasiko gio miska flipago bat, eta elektrikanak, etzekiat zen marka aukean, Vale. Sin más, gauzoitan putrean gozketan. azkenin gitarrizketia momentutik, hola gauza galdetzea, interes orokorratik, en plan, sin más, jakit llego, hostia, hone gau biltzei, bestik gau. Urrungoi ezaiok, amaiurri ezaiok. Aurreko nizu nuen da, ez zeuken ni puta idea de gitarras. Amaiurre beak esan zian, nahi, beak ez dula beste munduko eze jotzen esan zian. Beak jaitzen diat xe WhatsAppetik eta hola, ni ustea tiput desente jotzeula, en plan, gainea rollo funky hori era bat dominatzei. Bai, tipoa. Bai. Izan oso anik, datorren astin. Azkeneo zatire aiagoa, ni ustea ja zaukeat, bai, baso bat ola, azkeneo galdera bat Euskal Herriko musikin egoeriatik izketan hasi horretik. Kontzertutako anekdotai baldaukek, en plan, graziosue, o kuriosue, o... Bai, pilloa. Ez que, ez ezkat apuntauta eman dituten kontzertu guztik eta hori nahiko nik eduki, baina izton desastra nintzen lehen, oin zinok apuntatzen dana, baina... Ja behan du igual, ez? Bai, ez lehenengo kontzertua joan hona, ja izango eko, oindala, Usteat 2006 hola... Ja. Ja, 15 urte, o... Bai, 15 urte, exactamente. Anekdota dek batez ere, gure taldeko bateri jolek askotara ipatzezulako, nire anekdota ezela, Zarauzko Gaztetxean izan nuen kontzertua, eta kontzertu gela sartzeko atea, ez nula aurkitzen, esateik kiston mozkorra nebala, eta ez nula aurkitzen, sartu bergen duela kontzertu gela, eta ateko manila enula aurkitzen, da nitzela zaizela morala. Ilupetan nuan, karo. Baina... Hori bat, gero gitarra gotzea. Hori da, Bai, eta hola, anekdota piloa, adibidez, zean txostekin gizton txoke pilektizkeu. Eta asko gatz gaitu behazengo 24 horasen kontzertutik bueltan, igual goizeko lauretan, ordubitan, bostetan, hor, dakezmanek albondiga jatizkik beti, hor albondiga saltzitu da mikroondas bateotek berotzeko. Anekdota bezala, hoxe, kezmaneko jateu da. Gero, furgonetan jute danen txostunok, elkarrekin, beti saiatzaituk, danok elkarrekin juten kontzertua, eta orduan furgonetan elkarrekin balen bagoaz, beti kiston txoakei pila sortatzeituk. Eta gero kontzertu minutu gauzak eta pentsatzezkau, da gero txorak eriketizkau, eta eta gero zeok oso anekdota polite, bideoklip bat egin duan, kantu bat egin duan, izuotak ez manena, eta kantuan tituluak, enbutu lainoa tifoi bihurtu da jada Illinoisen. Vale? Hori titula. Eta hori sortuan, hori joan eginen poteatzen, hori joko lagunakin, eta taberna baten genden trago hartzen, eta telebista piztuta zeban. Eta telebistan azaldu zen ETV bateko titularra, notizia baten titularra idatziz, eta guan, enbutu lainoa tifoi bihurtu da jada Illinoisen. Eta horrekin egin nuen kantua, eta gero bideoklipare bai. Eta bideoklipen kontatzek, enbutu lainoan historia, eta orduan ikusentzulei, esan nahi zuet, favorez sartu daizte mukuru.eusen, izuotak ez man atalen, eta hor bideoklipa ikusgai daukezue enbutu lainona, eta hor kriston anekdota kontatzea. Eta hortik, asuntoek, bideoklipen azaltzea tifoi iztarik. Vale. Tifoi iztarik dituk, tipo batzuk, tifoi bat daunen, juteituk tifoi horrei argazki gateatzea, grabatzea, zaize, tifoian atzetik ez dela juteituk. Tifoi iztarik dituk. Orduan, ni ezin izan horri buruz informatzeko eta hola, jarrenean bilatzaile baten, cazadores de tornados. Eta, ja, bilatzaileak beak, aurretik ze buskeda indian horrekin jartzeik ez,
Eta beha jarri zitzen, cazadores de tornados muertos. Eta, ni, zen! Nola, da, Isildu, claro, Juan, cazadores de tornados muertos. Claro, behaiek ero bat dituk eta jut dituk tornado nantzeki, azkenen zeitu du, hil. Ja. Ja. Nik pentsa unian zala, cazadores de tornados muertos. Eta horren zanean, hostia, ze hostiaek hildako tornado bat. Tornadorik eza, horiek hildako tornado bat, ze hostia. Eta hor, kriston flipada rapa unian horrekin. Eta egon itzen txostu nahi, horrekin esaten, cazadores de tornados muertos, cazadores de tornados muertos, eta orduan, azkena, ateagen duen, destilago genduan, azkenengo txorakeriedek, cazadores de tornados muertos. Ja, net, jendek ikusten noño ailatzean gure tontakeritan. Cazadores de tornados muertos. Hori, anekdota ez hori. Gure buruen sortutako anekdota. Nik espero nian zehozea, bai, behin batek zerbeza botazian, da beste bate puñu mantzoan, hola zehoz espero nian, baina, ostia, gertatzen, alde hortatik neko pakeo xogaitu, baina gertatzen gaza fuertena izan dek, behin zeozteko bateri jole Tunisiri, beste bateri jole batek, beste gurekin jotzen talde batekok esan ziola. Ez dut esango ze talde zan, ze oso itxusi da, esan ziola. Tú eres choch, ¿no? Tú eres choch, ¿no? Gaur, tipuak izan pila ofenditu guan, baina gero danok izan gara zientzigun, da orduan, choch, deitze zion, edo chot, baita, behai, eta ba. talde famatu hauan, o? Bai, oso. Vale. Goukin gehatzea juk, jakitxeko. Da, talde famatu gaipau ditxeula, igual ja azkeneko zail hortaz hartu gatu, ja 10 minutu gehatzizkuk 11 terditxeko, nik usteat ordu terdi nahiko ondo da hola, gitarrizketa bezala. Eta hori, azkeneko galdera hauek ditu pixket, ba, euskal musikien egoeri buruz, eta ik nola ikustek euskal musiki gaur egun. Ondo? Zaten da nahi, pero que normalen galdera horren segidan etortzeko orkeston keja, oso ezkiz eta... Bueno. Oso ondo. Ondo da holare esan lehikek, nahi gero arrazoitze baldimaiek esan nahi dekena, perfecto. Bai, bueno, pentsatzeat beste elkarrezketatuk aldean negatikok nahiko azpimarratuko zituela, eta nik niretzako negortzerek, baina alde positibok gutxitan aipatzeituk eta ni horra jongo nau. Vale. Momentum positibo natxioak, orduan hori izan behar. Batetik, zerek, bueno, hori beti esatek, hori guztiat, deskubrimentu guztizu etengo, kiston talde pila, kiston musika ona, kiston estilo aldetik, zera, badoken sartu, eta hor, eunero nobedadek, kantuk, bideoklipak, kiston aberaztasuna. Bai. Eta gero, nire esperientziadek musikari bezala, Euskal Herriak kiston leku hona, ala musika nahitzeko. Ni ezen nion jotzen emekate taldekin, oendikan jotzen apenas genekian, aukera aukien duen jotzeko kontzertu pila bat, gaztetxetan. Bueno, hor zarauzko mugimendun parte izan ginen, eta gure aurretik kiston bidea inda zeban baitare kanpoa jotzea juteko bai Espainia, bai Frantzia, bai Europako beste leku batzota. Eta gero para Euskal Herrian jotzeko aukera euki diau, da horren bitartez jendea zautzeko, lakizton lagunak iteko. Ezautu alde jendi iparraldin? Bai, bastante. Arratzen nahi, dana iparraldin konto bizte gela motel. Ja, zaitek eno jutu nara bizitzea, arra moten nahi, no? Vale. Eta gero, eta orduan, nin nire esperientzia aldetik, gauza positibo pila bat zerek eta kriston aukera mantziak, bueno, hemen oain zumarran bizin dauk eta horregatik musikatik izan dek, urretxoko gaztetxea jona izalago jotzea, eta hor kriston lagunak ditulako, eta horren bitartez jende pila dezautu jat, eta gero, bueno, baitare, gero ja, oain geotagoia preziatzea, medio bezala musikak ematean aukera espresatzeko, eta kristonak. Eta, bueno, Euskal Herriko goera,
alde batetik kristona. Hombre, arrotasun handuekin esatenean hori pandemia aurretik. Oain, Ja. leku asko itxin dituk, nola baita esateko, Bai. eta baina berze kartzigun etorkizunak, baina hortxe zagok, aukera jotzeko lekutan, eta asko kexatza dituk musikariek, da nire bai, beste momentu baten jata mekamendi euska gaituko nion, baina, hoi ez dago baneuken. Ni neuk, eta behintzat kanal hontan eotean jendi, eta normalik nahiko kritiko batzuk, irrati publiko batek, adibidez kasu hontan beti gazteakin sartzea batzu, baina eske nola ez gatzuk pixket gazteakin sartuko, eske nei hori, amorru matezi pixket, irrati publiko baten hainbesteko pixu eukitzien musika internazionalak eta hain pixu gutxi Euskal Herri mailako musikiek, ez? Eta gainea, Euskal Herri mailako musika hori ere nahiko akotaute dotek estilo edo artista gutxi batzutea, ez? Eta adibidez, hegazkin batein nik usteat gaztean kantun bat zartzeko aukeri eukiko lukela estilistikamente, baino, hori, segurun ez dute jarriko. Ego, txaiatik nola ikustegan, igual manager mato kontratatzen maldin mazua, txat lati mateo. Hortan hau neok, internazionala bale, ez? Neiko dago, ez? Hostia. Ja. Zema... Dani, Iron Maiden kamiseta inatxio, baina, pixkat bale, baina, ez? Karo, hemen irrati publiko hemen gau, zatu berdik, hori... Estela zertako zeok. Hori holaek. Bai. Baina, azkenin... Hostia, gehiago intzaiak. Bai, zehose momentu baten... Zuten azue? Bai. Baina berriz ipustea pixket ju nintzakela. Interneta fallatzen. Bai, kaixo. Iu. Bai, zuza pasau duk, Interneta amateik... Atxu iteiat, baina... Kamari pixket eskastu nintzen momentu baten. Oino, onja balde matei. Bai. Buelta bantziok, Rekupera bindak. Vale. Da, orduan, mukuru zeatik sortu zen duten. Adibidez. Lehen pixketa ipau dugu, baina... Nahi gendua... Gogoak enuken alako sortzeko, hemen guretu zumarrako talde batzuk. Eta... pixkat elkarrekin nahitu, sentsazio duki zerbaiten parte gehala. Bestela pixkat oso zeadek, oso bakarti bezala musika mundua, eta nahi genduen, beste talde batzukin konpartitu gauzak, eta mukuruk zeukiko, webgunea, komunikaziorako talde produkzio bat bezala, baina batez ere mukuru duken gauza ikonena elkarren musika entzute jaula, eta elkarren komentatzea jaula, eta hostia gontzun eta iritu zaiz ezagizte, eta hori kiston aberaztasunak, ematik kiston, igual musikan ez daun batentzako, kiston gauza simplea, hor gauza obvio bat ezela, baina hori kiston aberaztasunak. Eta, gero, bagen eusken amets batzuk, ez dituguna kumplitu, nahin entzulen gana iristeko modu bat horizontalagoa bezala, erabili gabe multinazionalan bidek, eta hori ez dira baimeste lortu, ze bakoitzak, ez zinizten dugu asko bateratu talde bakoitzan politika bezala, baina, gauzatxoak indizkiau, edizien dugu atal bat kanaldu den telebistan mukuru zuzenen nahi atala zeukau, eta hor gure zuzeneko bideo batzuk horren bitartez zabaltzaizkau, eta, pixkat hortan zabatzaituk eta gero badokekin, eta... Pixkat gure helburua gauza duin bat itea bai musikalki, eta gero zabaltzeko moduan, eta pixkat horizontalidadea bilatzea musikarin artean, elkarrekin nahitu, eta publikokin baita gertutasuna. Ados. Eta, Euskal Herriko bailara difendeta iristea, eta herritan jotzea baita, ez beti leku igualetan, jotzeko beste leku batzuk topau. Gero nahi dugu baita musikarintzako baldintzak duinagok izatea, eta orduan plantilla batzuk ezelain musikari bakoitza izen bat pagauk, hainbesteko horatze duzeatik,
baina hori ere rolle bai oso zaileak, Bai. segun non jotzea, bueno, en fin. Ja, bazaki hau. Batzu zerbeztan batzei ez, da bestik diru eta... Bai, bai. Eta mukuru irikitzeziok, esan nahiat, edozein talde eskaulik sartzie, edo nola zigori? Bai, oain adibidez talde horri bat sartuek birkit. Bueno, azkenen norbaitek sartu nahi balima, proposatzezuk, eta guk gero bilera asanblada egitezkeagola 3 hilabeteen behin eta hor proposamenak, bueno, hau ze, da bestea, eta egidek, ontxe bertan irikigo gaudela emakumezko musikarik etortzeko, ze oso gutxi gaituk, osea, gehienak gizonezko batzuk, eta desorek hori nahi dira pixkat arindu. Baina, bueno, bai. Zailek, esan nahiat, gerozta musikarien eska geixo ziok, baina nik usteat bai dela oso esparru maskulin izago bat, ez? Betidanik. Bai. Ba, bueno, ni ja hemen utziko nik, Gamaiak aterdi ditu, goerare junberko jau, jendik ja unuzkeo nazkauko genean pixket, eta zehoze, bukatzeko zehoze esatin nahi baldimak, lehen esan diaten bezala hau begire momentua, eta geho ja hori, nahi bak gitarra pixkat jo, ez da igual oso ondo entzungo, baina ire gitarrakin agurtuko jau gitarrizketa, eta arrai da ingo hau bat emati, seguramente gautxori. Aquí, bueno, bukatzeko, etik atzesan. Eskarrik asko iri. Hau iteatik eta gombidatzeatik. Bueno, irire bai etortzeatik. Bai, netako plazera izan dek. Eta, bueno, jarraituko ja hor, elkarren kontutxoak jarraitzen. Noidek. Gorentzik txata, Ke pasa txat? Ez hauen ire Twitcho kanalan spami ginen berko jau bizket. Bai, tazio zudupe. Tazio zudupe, Oidek. Tazio zudupe. Hor dago ezua, linka. Eta ba, nik nire aldetik eskerrik asko etortzatik. Azkenin basegat denbora bat kentzei zuetela, etortzen zaten da noi, eta eskertzek. Konbidapena onartzi eta nahiko gauza interesanti izan dituk, eta nire oso guztua nago. Así que... Hiru movida montatzatik, eta nahi behat, publizitatein baita nire Telegrameko kanalana, nire gauza guztikor jartzizkiat, bai musikan eta bai bideojokutan eta irratien itezkiatenak eta dana. Eta dek, Izuo Lur Planetan. Telegram kanala. @Izuo Lur Planetan, eo nola izeteko hori? Ez que etzekeat @auken Telegramek, oin behitzen, ez que esan izan diat, dek, @Izuo Zarra, esan izan diat, ja ikusteat ez da, hola. Dek, t.me/Izuo Zarra, baina hori Telegramena dek, Bala. Baina, bera indik, ik Telegrama jartzek buskar eta Izuo Lur Planetan, eta horra saltzek. Bale, ba, perfecto. YouTubeen dare jarriko jat, behien, eta bat eman sartzezaken. Eta, ba, hola, ja, raide martxan jarriko jat, eta emaio gitarra horri, zen moduz. Venga, ingo jat, hartu da, zein lekutan jarri eskua eta berzeateatzen, bale? Bale? Eta gero horri jarraipen emango zego, klaro. Bale? Eta bila hortan, eguak. Bueno, Tibalt, eskarrik asko, Iri Izuo, egon batzuk. Ba, zein lekutan, Oidek. Este ondo haitzen. Pena baek, tío. Ai. Baina hola xebukako gehiago. Izei gotzen. Bueno, eta musika politonekin agurtze geha. Eta beti bezala eskerrik asko txatetik pasau zaten da noi, eskerrik asko bideoa YouTubeen ikuste zaten da noi. Eta bagizue, gitarrizketa baten parte hartu nahi baldin badezue,
jarri harremanetan nerekin, eta ingo dugula zehose. Vale? Venga, aio, beste bat arte.